Lehen ze jaten zenduen etxean? Betxo, jaten ginoan, aste guztien babia. Da jaixan garbantzua. Ara izatitxo batekin, jo fideosopiaren zaldiek inen, ja, guztua. Oin berriz ez dakio zei binu, Oin danetik ez da, eta lehen, babia egunero? Egunero, urte guztien jaixa kendu ezke urte guztien babia. Gabian porbatatak, hartut esnia, ero. Bueno, zer, morokila eta, ez hautzen duzu morokila? Bai, ez da, morokila behazko gabien egin gaztainarriak, afaltzen jaten nuen gaztainarriak. Bueno, lehengo, Domo Santu egarte hostia jaten nutzen. Da geho gaina jaten nuen esnia, ero behar ezaldia, gainen hartzen nuen. Apaixa hori izeteza. Da gero Domo Santu pastezianean, gaztainarriak, esnia, ero zaldia. Hori, jakinekua. Esnia hartuko nuen, ero zaldia hartuko nuen gainen. Da peixen ja. Oin esaten da, danetik janbia dela, eta lehen hau klase gutxia hortik jaten zara. Bueno, baina sanua bai, sanua. Dana etxekua, ez da? Dana etxekua, sanua.